Nerea unibertsitatetik atera berria da, eta Txilipurdi eskolan hasi da lanean. Gurasoekin bilera bat prestatu behar du, baina ez dago protokolorik. Horregatik, unibertsitatera gerturatu da informazio bila. Orduan, unibertsitatera etorrenak, zuen laguntza eskatzera, lagunaldia zuen bilera hori prestatzen. Oso ondo, badakizunez, irakasle berria zarenez, garrantzitsua da ikustea eta jakitea ikastetxearen antolamendua. Horretarako, garrantzitsua zuzendariarekin hitz egitea, irakasleekin, beraiek ematen dizuten informazio hori, gero gurasoei modu egoki batean emateko. Hori garrantzitsua da. Informazio hona, eskerrik asko egon da, Nerea, agur! Suposatzen dut pixka bat, jakin nahi duzula, bilera horretan zelan egin? Gizarte arlotik edo zelan bideratu edo... Esango gizuna garrantzitsua dela igual familia eredua kontutan hartzea informazioa ematerako orduan, hori alde batetik. Eta bestetik, erabiltzen duzun hizkuntza, haien hezkuntza mailara egokituta egotea. Porque, claro, azkenean zure helburua izan behar da, haien informazio hori ulertzea. Eta hizkuntza egokitzen baduzu, hori ulertuko duzu, erraztasunez ulertzea, gurasoak eroso sentitzea, eta guzti hori. Eta pizka bat hori da esango nizuna. Eskerrik asko. Eta, azkeneko gauza bat, igual izango duzun arazoa da, guraso batzuek ez dutela euskara ulertuko. Orduan izango nizuna da, bi hizkuntzetan egiteko bilera, ez dago besterik. Informazio guztia. Zerbait bat duzu, email bat bidali eta... Eskerrik asko. Kaixo Mikel, egunon? Kaixo Nerea. Zelan? Ondo, eta zu, lanien ja? Ikastetxe batean lanean hasi naiz, orain gurasoekin lehenengo bilera prestatu behar dut, baina eskola horretan ez daukate protokolorik. Eta ez dakidanez oso ondo bilera zelan bideratu, unibertsitatera etorri naiz laguntza esker. Esker, hemen laguntza dugu zuretik. Nire partia izango da komunikazioa, bakizu oso garrantzitsua dela, ez? Elkarrizketa batean. Eta nahi bazu, pauta batzuk eman dizkizu. Eskerrik asko. Bakizu oso garrantzitsua dela bioformulazioa, igual ez dakizu zer dago. Ez gogoratzeko segundaz. Guraso galdetzen dutena zeu beste intrakzio egin ezan. Beraiek ikusteko zeu ulertzen duzula, bere egoera, eta hori oso garrantzitsua da. Gero beste alde bat kontzezioa. Kontzezioa igual ez da hitz oso egokia, ohikoena, baina izango gurasoekin negoziatzea pizka bat. Beraiek be kontuan hartzea, bere iritzia. Eta oso garrantzitsua da hori. Eta nire ustez bukatzeko modalizazioa agian batzuetan eta olako hitzak esan beraiek ikusteko ez dara zorrotza parte hartzen dezula. Eta nire ustez horrekin ja zero zer lortuko zu. Oso puntu honak eman dizkidazu, eskerrik asko Mikel. Agur. Ez dakit gogoratzen duzun, email bat bidali dizun, esan ez ikastetxe batean lanean hasi naizela, eta ikastetxe horretan batzarrak egiteko protokolorik zegoela. Ikusi nuen, baina ez nuen denborarik izan informazioa bilatzeko, así que etorri bat zara asko sobeto. Gauza da, eman duzula, gurasoen bilera bat, eta dakit duzula psikologiaren alorretik nola
psikologiaren alorretik lantzeko, pasaden urtean esan behar bezala, aurra kontuan hartu behar dela. Aurra da, garrantzitsuena. Aurra ez da egoten normalean gurasoen bileretan, baina gurasoek argi esan behar dute protagonista dela aurra. Horretarako hartu behar dira kontuan, aurren interesak, iritziak, ideiak, bizioak eta gauzak. Eta, bueno, ez dakit honekin nahiko izango den, apuntatuko dizu diri mei hemen, eta bidaliko dizu behar duzun informazio beste, bai? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur! Agur! Bai, orduan, unibertsitatera etorri naiz zuen laguntza eskatzera, ja, bilera hori bideratzen laguntzen dira zuen edo. Bale, ideia honda izan daiteke adiskari digital bat egitea. Horatzen duzu egiten nuen, lango bat egitea, astero, hor jartzeko zer egin duzuen klasean, ideia garrantzitsua. Horrela, gurasoek ere ikusezaketa egiten. Bai, da gero egin dezakezu YouTubeen kontu pribatu bat egitea. Hola, bakarrik gurasoek ikus dezakete, eta horren jarri dezakezu bideoa. Oso ondo, oso ideia, ona, jo, eskerrik asko Jesune, asko laguntzen da zu. Bale, Nerea, ondo izan. Eskerrik asko. Kaixo, egunon. Ni Nerea naiz, eta zure seme alabe irakaslea izango naiz urte honetan. Lehenengo galdetu nahi zuen, euskera berak zuen, edo arazoik bat zuen, edo ulertuko dira zuen, edo... Bale, espiro egiten dut, bale? Orain esanduko duzuen, bilera honetan esanduko duzuen, urte osoan zehar, zure umeekin egingo dugun lana. Eta ondoreko izango da, pointaren bidez esanduko duzuen, ados? Papel batean apuntatu dizkizu dela izateko eta arazo gabeko kontsultatu ahal izateko, baina bulegoan esku zaizkit. Orduen momentu baten etengo naiz,